Txindoki mendiaren inguruan, Nainarri Rally Esprinia jokatu da. Rally Esprinien txapelketako, bosgarrena. Alegia, lasterketak erdiak egin ditu eta Gorka Apalantza izan da oraingoan ere protagonista nagusia. Hor beste protagonistetako bat, Joseba Zapirain, kotxe berriarekin agertu baita lehenengo aldiz. Peugeot 206 World Rally Carrarekin. Eta txapelketako gainerako favorito guztiak ere hemen izan dira. Lasterketaren dominatzailea hasieratik bukatu arte Gorka Apalantza. Gorka Apalantza eta Aitzola Apalantza izan dira azkarrenak hiru erlojupekoetan. Denbora onenak egin dituzte eta lasterketa merezita irabazi dute. Esan behar da Gorka Apalantzak aldaketa batzuk egin dizkiola kotxeari, esekidura mailan batez ere, kotxea atzetik apur bat sueltoago eramateko, bihurguneetan errezago sartzeko eta bere gidatzeko erara jarria. Eta horrela, errezildarra oso gustora ibili da hasieratik. Errenta handia atera die gainerako guztiei, erlojupeko guztietan, eta 42 segunduko aldeari eskerrak irabazi du lasterketa. Eta txapelketako sailkapen nagusian, behinbeineko sailkapen nagusian, bigarren tokian dago. Hor bigarrenak Joseba Zapirain eta Borja Aguado. Peugeot 206 World Rally Car berriarekin azkar asko moldatzen hasi da Gipuzkoar gidaria. Begibistan da Santi Artetxe mendean hartu eta Gorka Apalantzaren martxari jarraitzen alegindu zen bakarra. Kotxe ikusgarria da, bere garaian Jordi Zuritak erabilitakoa. Eta hemendik aurrera kotxe honekin lehiatuko da Euskadiko txapelketetan, bai rallietan, bai rally esprinetan. Rally begira jarria da, izan ere rallien txapelketako lehenengo proba Mungian izango baita. Xanti Artetxe burumakur dabil, asmatu ezin da, ezin kotxea puntuan jarri eta ezin azkarri bili iazko txapeldunak, ez du ez momentu honena bizi kotxe gainean. Derecha 10, izquierda 7, largo 4, 50. Derecha 10, 50. Izquierda 6, 7, 150. Nainarri Rally Esprinean hain zuzen, hirugarren lekuan bukatu dute Santi Artetxe eta Sandra Fernandezek irabezleen gandik minutu eta 13 segundura. Eta Joseba Zapirain Borja Aguado bikotearen atzetik 21 segundu okerrago. Eta hurrengoei, Iñigo Alustiza eta Julio Muriedasi 8 segundu atera dizkiete. 51-6. Etzegoen ez bat ere pozik Artetxe lasterketa amaieran. Pozik, oso pozik ordea Iñigo Alustiza Julio Muriedas bikotea. Laugarren tokian bukatu dute sailkapen nagusian, atze trakziokoen kopako liderrak, ezin gehiago atera kotxeari, oso gustora lasterketa amaieran. Horri bili dira burrukan, Jose Labaka Aitor eta Egi bikotearen kontra, azken erlojupekora, segundu bat eta hiru hamarreneko aldearekin iritsi dira, Alustiza eta Muriedas, Labakak dezima bat urratu diete azkeneko erlojupekoan, baina ez da nahikoa izan, eta beraz, Iñigo Alustizaren alde argitu da auzia, segundu bat eta bi dezima edo bi hamarreneko aldea, ez da ez aldea handia, pentsa ba, zein estu egon diren gauzak. Gustora ez dio inolako arazorik eman kotxeak Jose Labakari, motor berria atera du. Azbeitiko rally esprinean apurtu zuen, motor berriarekin atera da, burruka estua izan du Iñigo Alustizaren kontra, oso gustora jardun du, ezin omen zaio askoz ere gehiago atera kotxeari, ez baldin bada prestakuntza haundietan sartzen eta horrelako saltxetan sartzeko asmorik ez dauka Labakak, gastua oso haundia baita eta kotxearen sendotasuna ez da ez gaur egungoa bezalako hau, ez da gutxiagorik ere. Eta arazo iturri izateko nahiago du, eskuartean duenarekin jarraitu. Ezer berezirik egin gabe, hemen Txema Uzkudun eta Iker Iturriotz. Lasterketa dotorea Txema Uzkudunek. Oraingo nere oso azkar, oso bizi ibili da. Eta kotxe handien atzetik sartu den lehenengoa
berea. Leia polita izan du Xavier Alustizarekin, baina azkenean Txema Uzkudun nagusitu eginda. Leia ez da bakarrik Xavier Alustizarekin izan, Iñaki Alberdi eta Luciano Arrabalen kontra ere izan baitu. Baina Txema Uzkudunek denbora batuketarik onena atera du. Eta 10 segundutik gorako alde atera die azkenean Alberdi, Arrabal eta Alustizaren kotxei. Iñaki Alberdi eta Jorge del Cid 7. tokian amaitu dute, atze trakziokoen kopakoen artean bigarrenak izan dira. Azken txanpara Luciano Arrabal eta Xavier Alustizarekin leia estuan iritsi dira, izan ere azken erlojupekoan. Irten aurretik segundu bateko aldea zeramakioten Luciano Arrabali, segundu eta erdi Xavier Alustizari, azkenean segundu eta 6 dezima atera dizkiete hurrengoei, eta 3 segundu eta dezima bat Alustizari. Lehenengo txandan ordea ez dira ez azkarregi ibili, begibistan da Iñaki Alberdik ikuskizun dotorea eskaini duela, eta ikuskizuna eskaintzeak gero denboratan ez dakar ezer onik. Hala ere, hirukotearen aurrean nagusitzea lortu dute Iñaki Alberdi eta Jorge del Cid. Hor Luciano Arrabal eta Txemi Martínez 8. lekuan bukatu dute. Arrabal kotxearekin ezinean dabil. Begibistan da kotxea bidetik eramateko dituen arazoak, esekidura arazoak batez ere, segurtasun falta haundia da, eta kotxearekin burua uste hauek direla eta zerbait asmatu nahian dabil errioxarra, lehen bailen rallien txapelketan ongi hasteko, eta Ñañarriko rally esprinean behintzat burumakur bukatu du. Benetan burumakur kotxeak gehiago eman dezakelako, baina ez duelako kotxea behar den bezala eramateko moduan jartzerik lortzen. Esekidurak eman dizki orain arteko burua uste haundienak, eta ez dago ez bere maila honenean. Horrelako kotxe batekin txapela irabazi zuen duela 3 urte, eta berak ondotxo daki 4 gurpiletako trakzioa eta motor indartsua duen kotxe batekin nola ibili behar den. Hor Xavier Alustiza eta Xavier Altube, kotxe txiki hauekin honelako ibilbideetan aldapa bera ez baldin bada ez dago gauza hondirik egiterik, kotxe handien potentzia askoz ere gehiago baita. Alata guztiz ere, Iñaki Alberdi eta Luciano Arrabalen kontrako leian ikuskizun dotorea eman dute. Beti bezala, oso azkar, oso seguru, eta maila ona eskainiz. 9. tokian bukatu dute, aurrekoen gandik 3 segundu eta dezima bat galduz. Baina 7 segundu atera dizkiete urrengoei, 10. tokian amaitu dutenei. 10. Xavier Beloki eta Aitor Larrañaga izan dira. Hemen Xavier Beloki Aitor Larrañaga bikotea ikuskizun handia eman dute hauek atze trakziokoen kopan 3. eta beti bezala mindak kotxea trabeska jarri eta ikuskizun dotorea eskaini du. Ikusleek asko eskertu dute pista gainean erakutsitakoa. Kotxe honek gainera ez du arazo handiegirik ematen, kotxe sendoa da, hori bai, zaindu beharra dago. Motorra ongi zainduta dauka, eta eguneroko martxan hainbat gauza aldaketa eta konponketa egiten dizkio Belokik. Horri eskerrak, ez dio burua usterik eman kotxeak, ez dio burua usterik ematen. Gehienetan 10. tokian bukatu du, atze trakziokoen kopako 3. postuan, eta ikusleen txalo mordoa jaso du, hain ikusgarri gidatzeagatik. Aldeen artean lasterketa bukaeran. Bat mailari dagokionez, hor irabazleak David Peláez eta Pablo Peláez. Iker Juez, Samuel Benítez eta Ioritz Mendikute Leire Sanz de Urturi bikoteak mendean hartu dituzte. Honela gauzak beraz ba,
Txapelketaren behinbeineko sailkapenean Artetxek lider jarraitzen du, Apalantza gertuago dauka, Joseba Zapirain hirugarren tokian, Xavier Lujuaren aurretik, Luciano Arrabalda bosgarrena, Txema Uzkudun, Xavier Aluskiza, Iban Tarsizio, David Ardions eta Jose Labakaren aurretik.